Kaixo denoi, gaurkoan Euroveloren lehenarekin segituko dugu, gogora ekarriko dizugu hainbat ibilbide badituela, Europan barrena bidaiatzeko aukera ematen digun bizikleta bide honek, baina esandakoa Nafarroan barrena aurrera segituko dugu, eta gaurkoan Plazaolaren bide berdean barrena segituko dugu gainera. Eta bide horretan Irurtzunen gaude une honetan, baina bagoaz Latasan barrena Mugiro aldera, Lekunberri aldera, Leitza aldera, Leitzarango biotopoan barrena. Paradisua, natur paraje zoragarria eta historiako gertakizun askoren lekukoa izan, mehatze egintzagatik edota izan kutsu erlijioso edota garai historikoetako administrazio zein gobernantzekin lotuta. Esandakoa, gaur Euroveloren lehenarekin aurrera segituko dugu Plazaolan barrena, baina bereziki Leitzaranen barrena. Goazen! Atzean gelditu da kantaldia, bide luze bat ageri da hor aurrean, saria izan da zurekin egon. Gaurkoan lagunak Plazaolako bide berdean aurrera segituko dugu. Ez ezazue ahaztu, Iruñean izan dezakezuela abia puntua, baina nahi izan da, Irurtzunen bertan baduzue atxeden leku eder bat, eta bertan ibilgailua edota bestelako garraio bidez etorrita ekin daiteke bidea. Eta bide horretan zerekin topo egingo ote dugun, argi dago Plazaolaren bide berde honetan geltokiak ziren nagusi, eta horretan aurrena Latasa izango duzue, eta aurrerago berriz Lekunberri. Baina bidean ez ahaztu txoko eta inguru guzti hauek beti dutela sekreturen bat, edota bizi propiorik izan ere, ez dugu ahaztuko aisiarekin lotutako egungo bide berdeek ikaragarrizko jarduna izan dutela historian zer. Eta jardun horrek bere garapen propioa izan du, bideak bezalaxe. Zapa, eskerrik asko, harrera itagatik. Zuei, etortzeagatik. Zeinek esango zigun, halako toki ederra eta interesgarria topatuko genuenik Eurovelon barrena gentozela. Latasan, baina kokatu gaitzazu, non gaude momentu honetan? Hemen gaude, Inboz bailara daukeu, hemen Zarrantz horparen, han atzen Goldaratz, eta aralar izango den duke, Latasatik jendea gehien esartzen da, eta Eurovelo etortzen da Bidasoa aldetik,
gero saldiastik, orokietatik barrena, basaurdutik etxalekoa sartzen da, eta justu erasotik pasatzen da. Ara, eta erason zerekin topo egin, eta noiztik larru lanetan? Ez da komentario gaizto bat izan, Bai, larruaren txokoa. Larruaren txokoa, baina noiztik? Bueno, nire etxezana zapataria, eta gero ni geratu nintzen tailerrakin, Legorretako semea naiz, gero handik Gasteizen zapateri txiki bat irikin nun, Herreria kalean, eta 93an Iruñara, emazte Iruñakoa dut, Iruñan ja sozio jarri ginen, Iruñatik erasoa, bueno, bizitza bateko proiektua da, Bizi proiektu bat, zalantzari gabe. itxura. Tailerra ikusiko dugu, azken batean, larrua eta eskuarekin. Errez esaten da, baina teknika hau, aipatu duzunagatik, urte askotako kontuare bada. Esango nuke, bueno, paleolitoaino joan gaitezkela. Baina, bueno, ez gain hain urrutira jungo, baina larrua erabilita gauza askotarako. Orain pixkat importantzia galdu, zeren petrolioekin eta plastikoa eta guain ja oinetakoa, askoz ezberdinagoa da, zapatilakin ibiltzen da jende gehiena. Baina horrek plastikoa eta poliuretano eta guk egiten dugu larruzkoak. Zeintzuk dira onurak? Ze asko entzuten da, gaur egun jende askori entzuten zaio zerbaitek ez diola honik egiten, alergiak hau eta beste, eta askotan ez gara jabetzen azalean eta oinetan zer daramagun, eta horreko osasunen zer nolako eragina duen. Ez da bakarrik eskulana eta tokikoa izatea, baizik eta osasuna ere akaso, honetan ere? Nik behin entzun nion bati, osasuna hankatatik hasten da, eta nik oin ja hori erabiltzen dut. Hankatatik hasten da. Guk oinekin egiten ditugu bizitzan zehar, 100.000 kilometro, eta oinek zaindu egin behar dira. Zaintzez badituzu, gero ja ateratzen dira minak, eta orduan horretarako oso garrantzitsua da oinetakoa. Gureak, larruzkoak, arnas hartzen dute, izardik gutxi dute, bueno. Ze gehiago, falta zegun bakarra da, Eurobelo ere, larruzko oinetakoekin, guazen ikustera. Venga, guazen barrua, venga. Oinetatik hasten da osasuna, ez da? Egin batean behintzat. Oinetako hauen ezaugarriak, azteko eta behin, zu bakarrik ez zara aritzen, ez da? Bai, hori da. Aipatu harko ditu, ez dela sarratingo dira. Ez aserretu. Jaionek moztu egiten du, Jaione oinik, Mari Carmen Anduzak josi egiten du, eta gero nik Iruñara joten naiz, korteak hartzen ditut eta erasorak hartzen ditut. Eta erason, montatu eta zapatari eskuz egindako lana, nola egiten da oinetako bat, baina pixkat ikusiko dugu edo gero tailerren. Guk egiten duguna da, narruzkoa, narrue, josita eta gero kautxoa. Honek beti narru usaina izango du, ez du izardi usainik izango. Oinetakoak izan behar du, arnas hartzen dona, behaz batekin doblatzen dena, flexibilitatea. Hori kasi fisika kuantikoa da, flexibilitatea dena eta usainarena. Atomoak beraz larruarenak bakarrik, ez? Lurrina. Eta gero irauten badu, hobe, noski. Guk baditugu oinetakok, lehengoan Zomaian izan zen, eta etorri zitzaren bat zapatakin, duela ezakitzen bat urtekok, eta zolaia gastatue. Orduan, hartu nun, zola aldatuko diot, eta gero eramango dizkiot berriro. Orduan, ez da hartu eta botatzekoak, beti konpondu daitezke. Eta orain ja, hori, erosten duzun oinetako askotan ez du merezi konpontzea, hobe da botatzea eta berri egerztu. Pentsamendua, akaso, zertxoet berriz ere atzera ekarri behar dugu, ezta? Bai, hori da. Hainbeste erosi beharrean, ondo landutako zerbait. Konsumo gizarte batean eta ez da kontutan hartzen ez materiala. Materiala honek ez dauka ze ikustekorik deportiba zapatila batzukin. Ederki, goazen tailerrera ikusi nahi dugula. Ohikoa bihurtu da gau bat elkarrekin pasa. Mezu bat bidaltzea hortik biegunetara. Ta bai badut zer esan sarez kanpo nagonean. Ta bai banaiz zer izan biok batera esnatzean. Noiz bihurtu da
maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan, noiz bihurtu da. Maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan, noiz bihurtu da. Kafe bat, musu bat, benetako begirada. Larrosaz, josiak, gure izara eta bularrak. Azkar bizi nahi, izateko nahi da behar dudan oro. Beldur banaiz, azkarregi joan ta dena galtzeko. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan, noiz bihurtu da. Maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan, noiz bihurtu da. Noiz bihurtu da. Denbora airean, goitik bera gorputzean. Gu biok bagara ordularian area. Ta bai, nahi nuke hemen pixkat gelditzea. Ta bai, elkarri maite zaitut esatea. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan, noiz bihurtu da. Maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan, noiz bihurtu da. Noiz bihurtu da. Plaza Olako trenbide zaharraren trazatua aprobetxatuz, Leitzarango bailaran barrena murgiltzeko aukera emango digu Plaza Ola Leitzarango bide berdeak, naturbiderik ezagunenen artean dagoena, baina akaso batzuentzat oraindik ere ez ezaguna. Etzazue aukera galdu eta bide horretan baduzue non galdetu eta non ikusi, baita zein ordutan bizi den garaibateko geltokiko erlojua ere. Maite zaitut esatea, noiz bihurtu da. Maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan, noiz bihurtu da. Maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitz horietan. Arratsaldeon esango dugu? Bai. Lauterdiak jartzen du. Hainbat trenbide martxan izan ziren, ezta? Bai, Garai haietan. Bertakoek ere erabiltzen duzue? Bai, asko. Bide bai, berdea, ze askotan bai. dirudi, ez dakit, atzerritik edo turismoari lotuta datorren erabiltzailea dela. Bertakoek ere erabiltzen duzue, baliatzen duzue? Asko. Gainera, nik uste gainera olako proiektu bat sustatzen denean, eta egia da, ardatz nagusia edo ardatz nagusitzat hartzen dugula turismoa, baino kontuan hartu behar da, olako toki bat berreskuratzen denean, bertako herritarrentzako kristona dela, esan nahi dut, hemen rentabilidad soziala aipatzen denean horretan datza proiektu hori, ezta? Osa, alde batetik dudarik gabe sustatu nahi da turismo ekonomia bat, eta hemen garatu da nahikotxo, baino egunerokoan hemengo biztanle daude, hemengo herritarrak. Eta oso polita da hemengo jendeak nola baloratzen duen bere ondarea, azken finean da, euren ondarea. Ondare historikoa eta naturala. Eta naturala. Gomendiorik baduzu, bagoaz, Leitzaran barrena, gomendiorik zerbait erreferentziarik, zerbait bereziki interesgarria dena, edo bidaian barrena helduko gara, heldu behar dugun tokira. Bueno, gu beti hori galdetzen digutenean, zer duzue berezirik hortzen Plaza Olan estatu. Askotan aipatzen dugu, estatu mailan adibidez, 2000 kilometro daude bide berdetan, eta gu beti arrotz esaten dugu,
ez dakit, gure paisaia berezia dela, oso berdea dela, gainera, gure zonaldea dakizuenez oso aldapatsua da, baiarak, mendiak, oso menditsua, eta nahiko bitxia da zenbat tunel ditugun, eta hoien artean daukagu Europako bide berdetako tunelik luzeena. Eta da? Huitzikoa. Huitziko tunela. Eta huitzin ez zuzen ere, gainera orain udaran gaudela, nabaritzen da, kriston aldaketa temperaturan, eta jendeak eskartzen du. Adibidez, Espainialdetik etortzen zaigu jende asko, eta eskartzen du olako freskotasuna. Gu askotan begiratzen dugu zeruari aber nola dago, baina jendeak eskartzen du olako freskotasuna, eta tuneletan sartuta da, ez dakit hori refugio klimatiko esaten danean, hor daukazu eredu handi bat. Eta, tunelak oso esanguratsuak dira, gurean, gero paisaia bera, eta gero inguruan baitugu hainbat baliabide, esan nahi dukuk ez dugu nahi jendea tortea honea, ez dugu nahi, esan nahi dut guk, gustatuko litzaike jendea torten danean bai disfrutatzea bide berdean, bai inguruan. Inguruan baitugu hainbat baliabide, hainbat zonalde, hainbat herri, hainbat ohitura, hainbat jai, gastronomia bera, ondarea, gaztelua edo garaibateko hondakinak, ez dakit hainbat gauz ikusteko eta disfrutatzeko direnak, ez da? Jendeak deskubrituko lurralde bat, ez da bakarrik bide berdea. Presari gabe egiteko bidea da Plaza Olarena. Bai, eslauturintza da turismo motela, ez da hori egiteko. Bai, patxada zartzeko turismoa, dudarik gabe. Eta aipatu duzuna, akaso turismo klimatikoa ere, heltzen ari gara horietara, badirudi aberastasun hori ere badugula, ez da? Klimarena, urarena, freskurarena, hemen Aralarrek babestuta, Leitzarango bailara honetan, toki privilegiatua, ez da? Nik esango nuke zera da, Irurtzunetik, horra, Aralarra hasita, hortzen daukagu muga Biaizpetan. Artikutzaraino, goizu eta parten, gero Basaburua, Ultzamaldea eta Araizko Maioak eta zonalde, hori da kriston tokiz zoragarria eta refugio klimatikoak aipatzen direnean nik ezango nuke hemen daukagula bat, ez da. Bide berdeak ematen dizu olako aukera, disfrutatzeko, baina esan dudanez, baita herrietan, zonalde basotzuetan, Aralar bertan, hainbat tokitan daukazu olako aukera, ez da, disfrutatzeko naturaz, kulturaz, eta, esan dugunez, klimatikoki orain nola gauden, ikusita, dudarik gabe, izango duzue, toki zoragarria horretaz gozatzeko bai. Gu gozatzeko prest, eta bagoaz bidean barrena. Jakina, eta zuek zabaldu alik eta gehien, jendea hori gu bizitatzeko, eta ongi etorriak izango zarete dudarik gabe. Ondo segi, Gustavo. Venga, eutxi hor, fuerte. Aio, agur. Ikasteko presa daukateta, artisauaren marmolezko egonarria. Larraul Bailaran barrena latasa atzean utzi dugu, Mugiro, Lekunberri, Huitziko tunel ezagun eta hain freskoa dena hori ere bai, eta aurrera segiaz, aizue, urrengo geltokian non izango ote da? Non izango da ba? Leitzan bertan, Leitzaran Bailarari, izena jartzen dion herrigune garrantzitsua edota alderantziz, ez dakigu zehazki. Edoriek denak behingoz, kolpe bakarrez, erantzuteko. Maite, kaixo? Hola, egunon. Mila esker, ongi etorri iteagatik, zenbat gauza, 301 lehenengo galdera. Zergatik 301 kilo? Ka. Hoixe, kilogramo. Pixuari zuzenean lotutako marka da nerea, eta 300eko muga pasatzen duen kiloa da, 301 kilo. Leitzarrak die, 300 kilo baino gehiago jasotako, 3 harri jasotzaile bakarrak, eta guratiek Parisen muga hori gain dituzun, eta nire ustez oso esanguratsue da kilo hori gehiago. Erreferentzia hori, eta bakarra, munduan akaso ere bai, momentuz dakigula behintzat, munduan ez dago halako erreferentziarik, joskintza eta harri jasotzea, bat egindako tailerra entzuten dugu gainera. Profesionalak edo behintzat konpetitzen ari direnek, zer behar dute? Ze ez da bakarrik babesa, baizik eta pentsatzen dut teknikarekin zer ikusi zuzena duela soinean daramazunak. Bai, eta harri formakin, eta jasotako pixuakin, eta kirolariaren berezitasun fisikoakin, eta gauze askokin. Horregatik, guk iten dituen txalekoak neurrira iten ditu. Momentuz, kirolaria neurtu, bere beharrak galdetu, jaso beharreko harriaren inguruko galdeketa ere iten da, ez da gauza bera harri kuadro bat jaso, edo harri bola bat jaso. Harri bola batek ez dauka iskinik, orduan ez da hainbeste min ematen,
ziren, baina harri kuadro batek bai, eta zer esanik ez da gauz bera 100 kilo jaso edo 300. Ederki, guazen ikustera, hemen ikus ditzakegu, Bai? esate baterako, Bueno, hemen ditu... garai batekoak ikusten ditut, bai, ezta? garai batekoak eta erabilik. Eta erabilik. Bai, okordea ez daude erabilita. Nik muestra modura indakoak di hemen harritokin, azkenen neurrira egiten dunez, inala eraman egiten ditu gure txalekoak. Orduan, hori nahiko nituzke euki alakoa, modeloa eta bat eta beste, baina ez da posible. Guk oso kantitate txikitan egiten du. Adibidez, hau bera, gaur Malagara joango da, txaleko hau txikie da, kirolariaren gorputza ere txikie delako, eta galdeketa baten ondorioz, gu pixkoat ja ikasi du zer behar dituen gehiengoak eta konfekzionatzen joaten ga. Pentsatzen dut, gaur egun gainera harri jasotzea, oso gaurkoa ere bada, bazirudien hamarkada batzutan lehengo garaikin lotua, emakumezkoak ere asko aritzen dira, gaur egun referentzia ugari ditugu, generoak ere badu zerikusia, soinean daramanari dagokionean, ala norberarentzako egokitzen den zerbait denez, Hoixe. Generoaz araindi di joan, ez da? Hori da. Nik aldetzen diatena da, minik berezirik badozo, gizonezko edo emakumezkoa izan. Egida noski, gure neurri fisikoak eta ezaugarrik, ez die berdinek, baina kirolari batzuk, askok esaten du, emakumezkoan txaleko berezikin beharko dituzo, batzuk minartzen da, beste batzuk ez. Norberari egokitua beraz. Hori da. Ederki, edozein kasutan, hau esango dugu profesionalentzako, edo behintzat, aritzen direnak, eta bada beste eremu bat denda honetan, aritu bai baina ikusle, eta jarraitzaile, edo eta behintzat zaletu. Zer gehiago aurki dezakegu, harri jasotzearekin, harriarekin lotura duen, tira, munduko referentzia bakarra den honetan. Erakutsi guzu. Azkenen hau harriak gunea da, kirol gunea da, eta gero daukau hariak gunea, edo izango litzake kaleko jendeentzako arropa kalerako. 300 bat marka harri jasotzaileek erabiltzen duten txaleko galtza eta gerrikoatan dau, baino gu harri jasotzaile ez ganagre zerbait nahi du 300 batka, orduan, kalerako arropa ere eskaintzen dut, bai. Hariak gunea, ondo txo azalduta. Hemen esango dugu, zaletu markarekin ez dakit, pozi dagoena, erakarri duena, oroigarri bat eraman nahi izan duena baita ere, ezta? Honek ere badauka bere garrantzia. Alegia, negozioari ere ematen dio beste irteera bat, eta gaur egun, noski ez, artisauari ere beste aukera bat, ez? Eta gainera pentsatzen du sare sozialen bidez ere, aukera gehiago badatu zela, ezta? Bai, metaforikoki eta egitan, nire proiektu bideragarri izateko, hariak behar dira harriak jasotzeko. Hau da, artisautzatik ezin dutenez bideragarri nire proiektuen, nire marka, kalerako jendea ere jantzi behar da, edo kalerako jenderi ere eskaini behar diot zerbait harri jasotzaientzat txalekoak egiten seitzeko. Azkenen nire markan bi adar die, kirola eta kalea. Ikusten dugu gainera ondo ikusita, merkatuari ondo begiratuta, badugula arropa eskaintza zabala, eta horrekin gainera baita txikienentzako, badago eskaintza interesgarri bat, ezta? Bereziki azpimarratuko zenituenak? Saiatzen naiz aldotena egiten. Ungintza oso konplexua da, eta kompetentzia handia da. Niri arropa nik ez dut arropa saltzen esateko, nik saltzen dut nire markakin eta nire historikin bat heldu den, oroigarri moduko batzuk, beste batek esan, bai, arropa da, baina gure mantalaurrekoak egiten ditu. Umentzako bodik personalizatzen ditu, poltsak egiten ditu, azkenen esaten dutena, harik die, harrik jasotzeko, beharrezkoa dut. Eta hori, ondotxo azaltzen du, mural honek. Muralaren egilea da? Unai Ruiz beratarra da, baina lehitzen bizde, artista badau. Eta gainera, ispiluaren joko, ez da? Aipatu duzu, hariak, harria, konta eguzu. Ze kontatzen du, horma irudi honek? Niretzako ni ispilun behidetuta hola ikustea dotorezie dela, ikaragarri gustatzen zaitela harri jasotzaile baten indarra irudi hori, eta hola nahiko nukela ikusi nire burua ez, askok harri jasotzea oso estereotipatuta ondu da. Oain arte ez, harri jasotzaile komentzien baldar edo indartsu zakar batzuk, nik ez dut sekulola ikusi, nik beti ikusi ditut oso dotorek, elegante, indarra transmititzen duela, eta nire nahi dut harri jasotzaile hori bezala, orduan nire
ametsa guainik ez da egi bihurtu, baina nik harri jasotzaiez jantzi nahiko nuke kalerako ere. Eta hori lantzen nahi guainik ez nahi zaiatu. Ba, ondo baderitzozu, Maite, aurrera segituko dugu bidean, mila esker, Eskerrik asko. zuen tailerra eta denda erakustagatik, eta datozela, bidaiari gehiago, eta ez bakarrik harriarekin ere gehiago jakinda segi dezatela bidea. Mila esker. Ongi, Ondo eskerrik izan. asko. Bai, aio. Agur. Plazaolako bide berdea izan da gaurko protagonista. Euskal Herriko bide berde garrantzitsuena. Garrantzitsuenen artean behintzat koka genezakeena. Nafarroa aldea, Iruñea abiapuntu jarrita, Donostia aldea elkartzen zuen burdinbide zaharraren ibilbide zatia hartzen duena. Gaurkoan ikusi ahal izan duzuen bezalaxe, Leitzarango bailarak bi aldeak ederki lotzen ditu eta horretan funtzio berezia eta garrantzitsua jokatu zuen noski Plazaolako trenak. Tira, garai haiek eta oraingoak ez dira berberak, baina akaso bide berde honek oraindik ere bere baitan gordetzen ditu eta gordeko ditu Leitzaranen bi aldeak. Eta heldu gara gaurkoaren azken honetara, eta zer esan, ez diguzu eukatuko toki zoragarria eta zenolako paisaia. Eguzkiare lagun, beste behin ere. Eta bide horretan barna zer esan, Eurobelok eskaintzen digula bide berde hainbatekin bat egiteko aukera, eta hori da izuzen ere Plazaolako bide berdea. Hamarkada eta menderen bat atzera egiteko aukera, garai bateko bidaiatzeko ohitura berriak eta atzean utzitako bailarak. Akaso berreskuratuko ditugunak eta bidei hauek horretarako ere benetan baliagarriak direnak. Bide horretan Plazaolako hainbat toki gertutik ezagutu, baina nola ez inguruko bailara eta herriak eta herrietako jendeak. Horrekin bagoaz pixkanaka Aralar ahaztu gabe eta Aralarren babesean bagoaz pixkanaka aurrera. Eurobelok ez digu utzi egingo eta pixkanaka badakizue geure helburua badela Kantauri aldera iristea, Bidasoa aldera. Beraz, bailaretan barrena segituko dugu, oraingo honetan Leitzaran atzen utzi eta bagoaz pixkanaka gaurkoz horretan utziko dugu ikusi datorrena. Ondo izan, aio lagunak. Guztiok ez darria